Nik uste dut kontekstuan jarri behar dugula baita ere zer egiten ari garen eta zergatik egiten ari garen. Uste dut gero aipatuko dugunez, baina orain dela 5 urte komunitate energetiko bakarra existitzen zuen Nafarroan, estatu mailan baita ere, esan behar dut. Lehenengo hemen Nafarroan sortu zen estatu mailan, Esparza de Galarren, gaur egun 84 dira. Eta hori ez da kasualitatea, baizik eta zenbat politika garatu ditugun, bai industria departamentotuik, bai Nafarroko gobernutik, eta bai udaletxe esango nuke guztietatik, eta hori da arrazoi bat. Bereziki baita aipatu behar dugu, estrategia orokor baten inguruan daude, estrategia irmo baten inguruan gaude, 3 zutabe nagusi dituena, lehenengo berriztagarri gehiago sortu behar ditugula, bigarrena efizientzia energetikoa hobetu behar dugula eta hobetzen ari gara, eta 3. da autokonsumo garatzea. Eta autokonsumoa garatzeko komunitate energetikoak besteak beste baita ere oso zutabe garrantzitsua da. Hain zuzen ere, baita esan aldut, orain dela 5 urte autokonsumoa kasik existitzen ez zuen zerbait zen, gaur egun Nafartarrok konsumitzen dugun elektrizitatearen 3%, autokonsumotik dator. Beraz, 0tik 3% arte 5 urtetan baita ere gustut oso emaitza onak direla. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.